Etorkizunari nola aurre egin, horretaz ari dira eztabaidatzen Bilbon estatu osoko garapenerako gobernuz kanpoko erakundeak, instituzioetatik datorkien finantziazioa 70% jaitsi da azken urteetan. Ha habido que cerrar proyectos. Proiektu batzuk itxi egin behar izan dira garapenerako laguntzak desagertzeko arriskuan daude. Adibideak Euskadin bertan ere baditugu. Tenemos proyectos de empoderamiento. Emakumeen papera indartzeko proiektuak ditugu, herri indigenen defentsarako proiektuak, horiei egiten die kalte. Están viendo los resentidos. Saiatzen gara madugunan ja martxan jarraitzea. Eta gero gauza berriak asmatzerakoan, ba sormena handiarekin edo kreatibitate handiarekin ikusi nondik lortu funtsak. Dena dela hemen egoera ez da beste autonomia batzuetan bezain kaskarra. Gaurko topaketan gogoratu den bezala, Jaurlaritzaren aurrekontua 1% baino ez da murriztu azken urtean. Mantener los fondos a la solidaridad internacional ha sido un símbolo para el gobierno vasco. Gainontzeko instituzioetara begira daude orain erakundeak. Recortes hasta un 50%. Bizkaian 150%ko murrizketak aurreikusten dira, Araban ia desagertu egin dira. Euren lan baldintzak ere okerrera doaz. Está viendo eres, está viendo despidos. Egoera honen aurrean finantziazio alternatiboen bila ari dira, zorionez bazkideen fideltasunari eusten diote. Alguna gente incluso está. Batzuek gehiago ematen dute orain, beharra dagoela ikusten dutelako. Es necesario y justo sobre todo.